Israelekin harreman guztiak apurtzea eta genozidioa amaitzea eskatu dute Iruñan. Argaren ur goraldiak hainbat errepide moztuta utzi ditu Iruñan. Astelen gauean larrialdiko zero maila aktibatu da Lesakako bidaso errekaren uholdengatik. Hainbertze lortuta hainbeste lortzeke feminismo gehiagorekin aurrerantz jarraitzen dugu Nafarroko gobernuak martxak 8 emakume nazioarteko egunerako aukeratutako lema. Sustraia programak 44 ikasleri aukera eman die despopulazioak eragindako udalerrietan praktikak egiteko. Etxe bizitza kolaboratiboaren gakoak tokiko esperientziak eta taller profesional bat ostegunean eta ostiralean egingo diren bi jardunaldiren ardatzak. Nafarroko gobernuak sendabibaren aldeko apustua berretsi du martxoaren 28ko irekitzeari begira. Nafarroko gobernuak, Nafarroko iparraldeko errepidetan kontu handiz ibiltzeko eskatu du elurteak izateko arriskoa baitago. Iruñak Sanduzelai auzoa eraldatzeko prozedura abiatu du eta urtebetean amaituko da biribilgunea eta bere ingurua barne hartuko dituen jarduketa plan batekin. Saharako herriari elkartasuna adierazteko elkartaratzea eginen dute ortsiralean Elizandan. Israelekin harreman guztiak apurtzea eta genozidioa gelditzea eskatu dute Iruñan. Ja, 30.000 lagun hil ditu Israelgo armada Palestinan urriaren 7tik geroztik egiten ari den erasoan. Gazako zerrendako egoera lazgarria da gobernuz kanpoko elkarte guztien arabera eta salaketa ekimenak mundu osoko txoko guztietatik edatzen ari diren hontan. Iruñako kalea berriz, horren ispilu bihurtu dira milaka lagunek ozen aldarrikatu dute suetena eta Israelekin harremanak etetzea. Gazako egoera oso urrun dago hitzekin deskribatu ahal izatetik. Une honetan, 2 milioi pertsona baino gehiago baldintzan kerren menpe daude. Biztanleriaren 105% erail zauritu edo banandu dute dagoeneko. Hala nola, umezurtz geratu diren edo derrigorrezko joan etorrietan galdu diren 17.000 aur. Israel, Rafah suntxitzeko prestatzen ari den bitartean, 1.000.000 zibil palestinar daude Egiptoko mugaren aurka pilatuta. UNICEF, elikagaien munduko programa edo osasunaren mundu erakundea, bezalako erakundeek ohartarazi dute, Gazako zerrenda goseak eragindako aurren eriotzen leherketa bat ikustear dagoela. Eta iparraldeko aurren desnutrizio akutuak mundu osoan aurrekaririk gabeko narriadura izan duela. Jala Nafarroa palestinarekin plataformatik ez gara nekatuko genozidioaren amaiera exigitzeaz eta Espainiako gobernuak Israelekin dituen harremanak austeaz sarraskiak irauten duen bitartean. Eta herrialde honekin armen merkataritza berala buka dezan. Gainera, Nafarroko gobernuari eskatzen diegu aurrekontu partida zehatzak sar ditzala Palestinako herriari laguntza humanitarioa emateko aurrekontuetan. Ildo horretan, Gazarekiko elkartasun aktiboa kanpaina baloratu nahi dugu. Dakizuenez, bi proiektu zehatzetarako diru bilketa jarri dugu abian. Horretarako, hiru norabidetan mugituko da plataforma. Batetik, alderdi politikoekin bildu da. Udalek funtsen partida zehatzak bidera ditzaten. Bestetik, martxoaren 2an eta 3an ekitaldeak egingo dira Nafarrako 8 herritan baino gehiagotan. 2 ordu Palestinaren alde ekimenaren barruan. Eta martxoaren 9an amaituko da ekitaldi berezi batean Iruñan. Sarasate pasalekuan, non tailerrak, janari palestinarra eta musika izango dira besteak beste. El Drogas, Xabi Bandini eta talde gehiagoren eskutik. Hori guztia berriz diogu, gure ustez funtsezkoak diren bi proiektu palestinarrentzako ekarpen ekonomikoak biltzeko. Baina gaur eta hemen dirua biltzeko hirugarren bide bat aurkeztu nahi dugu. Jala Nafarroa Palestinarekin osatzen duten sindikatuen konpromisoa duena. Foru Erkidegoko hainbat tokitan euriak jarraitzen du astarte honetan eta AEMTek alerta egoera mantentzen du prezipitazioak eta izebolada gogorra pilatzeagatik. Prezipitazio oso handiak eta orokorrak Nafarroko isurialde kantauria rosoan. Metak eta handiena iparraldean izaten ari da goizuetan 118 litro metro karratuan, Lesaka 106 litro metro karratuan eta Beran 100 litro metro karratu artean. Areso ere nabarmenten da.
1.100 litro urbiltzen baitira atzotik arratsaldeko lehen orduan. Estatuko Meteorologia Agentziaren arabera, astearte honetan zerua lainotsu edo estalita egongo da Nafarroan, eta lainoak izango dira Pirinioetan eta iparraldeko beste zonalde menditsu batzutan. Euria eta zaparradak orokorrak, ipar uxurialdean iraunkorrak eta tokian toki handiak izan daitezkenak. Elurkota 900-1200 metro inguruko izango da eta azkenean 900-1000 metrora jaitsiko da. Temperatura minimoak ez dira aldatuko eta maksimoak jaitsi egingo dira, arinagoak iparraldean. Izoz txikia Pirineoetan, ipar mendebaldeko haizea ibiliko da, tarte gogorrekin eta bolada oso gogorrekin mendialdean eta herribera behitiko zenbait tokitan. Bestetik Iruñako udalak gogorazi du ibaien egoera dela eta Arrotxape auzo osoko eremua urdina etenda dagoela eguerdiko orduak arte. Goizian eta egoeraren bilakaeraren arabera erabakiko da etenaldia luzatzen den ala ez. Eskualdeko hiri garraioaren zerbitzu normaltasun ez hasi da honako kaso hauetan izan ezik. Nafarroko gobernuak arretaz gidatzea gomendatzen du Foru Erkidegoko herripide sarean, Kantauri isurialdean prezipitazio handiak eta iraunkorrak egon daitezkelako, eta Pirinioetan elurra pilatu daitekelako. Nafarroko gobernuak atzo aurkeztu du datorren martxoren 8an ospatuko den emakumeen nazioarteko egunaren harira edatuko duen sensibilizazio kanpaina. Hainbeste lortuta, hainbeste lortzeke, feminismo gehiagorekin aurrerantz jarraitzen dugu. Mezu horren bidez, Foru Gobernuak adi jarraitzeko beharra nabarmendu du. Berdintasun kuota, esanguratsuan lortzen jarraitzeko. Behin berdintasuna formala lortuta, Nafarroko Gobernuak garrantzitsutza jotzen du gizarteari eta erakunderi eskatzea berdintasun sustantiborantzat aurrera egiten jarraitzeko. Datuek erakusten baitute, oraindik tarte luzea dagoela egiteko emakumek eta gizonek aukera eraginkor berberak izan ditzaten. Felix Taberna lehen presidente ordea eta lehendakaritza eta berdintasun konseilariak eta Patricia Bat Nafarroko Berdintasun Institutuko zuzendari gerenteak azaldu dute hau prentsaurrekoan. Felix Taberna lehen presidente ordea eta lehendakaritza berdintasun konseilariak nabarmendu duenez, gizarte berdintzaleago baterantz aurre egiteak onura soziala dakar guztiontzat, emakume zein gizonentzat. Berdintasuna ez da emakumen kontua izan ere 2030 agendan, personen planetaren oparotasunaren bakiaren eta aliantzen alde jasotako helburuetako bada, generoen arteko berdintasuna lortzea eta emakume eta neska guztiak ahalduntzea. Hoiek munduko biztanleriaren erdia osatzen dute eta beraz baita potentzialaren erdia ere. Berdintasunean aurrera egitea aurrerapen sozialean aurrera egitea da azpimarratu du. Sustraia programak aukera eman die 44 ikasleri despopulazioak eragindako udalerrietan praktikak egiteko. Atzo goizian eginda programaren 4. edizioaren aurkezpen ekitaldia eta bertan izan dira Lurraldeko Exerako konseilari Oskar Txibite, Nafarroko Unibertsitate Publikoko ikasleen enpleguaren errektore ordea Kristina Bayona eta Nafarroko Unibertsitate Publikoko zuzendari kudeatzailea Josune Pascual. Aurreko edizio guztietan parte hartu duten erakunde etako ordezkariak eta praktikak amaitu dituzten ikaslek parte hartu dute saioan, programarekin lotutako esperientzien berri emanda eta eztabaida txanda irekita programari buruzko ideiak trukatzeko. Ekimenak 260.550 euroko inbertsio izan du eta zifra hori 360.550 igoko da laugarren edizioan martxan jarri ondoren. Txibitek nabarmendu duenez funtsezkoa iruditzen zaigu programa honen aldeko apustu egite jarraitzea gazteak gure herrietara hurbiltzeko, ezagutu ditzatela eta bertako jendeaz txokoez eta eskaintzen dituzten aukera handiez blaitu daitezela. Gainera, nabarmendu nahi nuke despopulazioaren aurkako borroka dela Nafarroko Gobernuak oro har eta Lurraldeko Exerako departamentoa bereziki aurre egin behar dioten erronka nagusietako bat. Nire ustez erronka demografiko aukera bada gure landaremuak bizi berritzeko eta garapen iraunkorragoa eta bidezkoagoa baten oinarriak ezartzeko. Bertzalde Kristina Bayonak Nafarroko Unibertsitate Publikoko ikasleen enpleguaren errektore ordeak azpimarratu duenez, horrelako programak oso garrantzitsua dira unibertsitate mundu eta gizarte oroar lotzeko, landaremuetan kokatutako erakundek talentu gaztea hartzea denbora batez, eta ikaslea jatorrizko lekutik irtetea beste realitate bat ezagutzeko. Hori oso aberasgarria da alde guztientzat.
Etxe bizitzako gazteriako eta migrazio politiketako departamentoak bi jardunaldi antolatu ditu otsailaren 29 osteguna eta martxoaren 1 ostiralerako. Etxe bizitza kolaboratiboaren inguruan. Bertan egoitza alternatiba horren gakoak azalduko dira, tokiko hainbat esperientzia entzun ahal izango dira eta tailer profesional bat egingo da bertzea bertze. Lehenengo jardunaldia hezkuntza departamentoaren areto nagusian egingo da, arratsaldeko 5etatik aintzinera eta bigarrena izaera teknikoa eta gonbidapen erreserbatua duena Fuerte el Príncipe egoitzen egingo da ostiralean goizeko 9:30. Etxe bizitza kooperatiboak erabilera lagapenean erabilera kooperatibak izeneko jardunaldien helburua da bizitegi alternatiba hori interesdun guztiei hurbiltzea eta komunikazio bideak irekitzea. Foru erkidegoan benetako alternatiba gisa sor dadin. Alfarok adierazi duenez, zehaztu duenez etxe bizitza kolaboratiboek aukera ematen dute beste modu batean bizitzeko komunitatean, modu autogestionatuan eta bizitza independenteak eskatzen dituen erantzunkizunak zereginak eta erabakiak partekatuz. Etxe bizitzaren arloan Europako politikek 10 urteetako abantaila dakarkigute eta hor jartzen ari gara fokoa azpimarratu du eta gaineratu du Europako herrialde batzutan bizitegi eredu horiek indar handia hartu dutela azken urteotan, gizarte zibilak asetzen ari ez ziren premiei erantzuteko. Horrela eta eredu hori Nafar herritarrei hurbiltzeko asmoz ostegunean 9:00 jardunaldi ireki egingo da streaming bidez 5etatik hasita. Rebeka Esnaola Kultur, Kirol eta Turismo Kontseilariak Nafarroko gobernuak Sendabibaren eta Herriberaren alde egindako apustua berretsi du. Parkeak datorren denboraldian eskainiko dituen berrikuntza nagusien aurkezpenean egin du hori. Bertzea bertzea atrakzio berriak, sarrera eremuaren berrikuntza eta planetaren zaintzan oinarritutako gai berri bat. Parkeak sarbide berria eta armairuen gunea izango ditu, sarrera tematizatua izango da mendi baten itxura eginez, jendeari gai berria ulertzen laguntzeko ingurua zaintzen. Adierazi du Ramon Urdien Nikdo zuzendari gerenteak. Urdainen arabera, lehenengo fase hontako aldaketa nagusia herriko eremua da eta erdi aroan girotuko da, inguruko nekazaritzaren garapenean funtsezko garaia delako. Herriaren eremu erdiaroko herria izango da aurrerantzean eta azoka, etxalde eta erakusketa gune izango ditu. Bizitarientzat joko ezberdinak instalatuko dira, bertzea bertze, escape room bat eta erdiaroko erronka izeneko trebetasun eta joko bat. Gainera, udari begira denboraldi berrirako erakarpenik indarsuena estrenatuko da. 28 metroko erorketa libre berri bat, parkeak sutearen aurretik zuena, baino handiagoa eta erdiaroko herritik gertu kokatuko dena. Azkenik martxoko irekierarako lakoaren inguruan bigarren tirolina bat gehituko da eta falkoneriako ikuskizuna itzuliko da, eskatunetako bat. Nafarroko gobernuak dei egin die foru komunitateko iparraldeko errepidetatik igaroko diren gidariei bereziki Pirineotako ibarretan datozen ordutan kontu handiz ibiltzeko elurteak izateko arriskoa baitago. Lurraldeko eserako departamentuak elurrak entzeko 41 makina ere jarri ditu bideen egoera ona bermatzeko. Kontingente handiena asteartearrako 5etan aktibatu da Pirineotako aranetan elurrak entzeko 16 makina, Urbasan Irurtzungo autobien korapiloan eta eremu hortako bigarren mailako bideetan, 121 errepidean, erdialdean eta Pirineotako autobian, azken kasu hortan enpresa emakiduna jarrita. AEMET-en aurrikuspenaren arabera, Kantauri isurialdean elur prezipitazio handiak eta iraunkorrak gertatzeko arriskoa dago Nafarroan, Pirineotako aranen kasuan 30 zentimetroko lodiera gainditu dezaketen pilaketak egingo dira, baina elurkota ez da 700 metrotik jaitsiko. Hala, estatuko agentziak alerta laranja ezarri du elurragatik, euriagatik eta elur jauzien astearte ontako goizeko 11 arte. Lurraldeko Koexiorako departamentuak eguneratuta dauka web horria errepiden egoera eta denbora errealean gertatzen diren gora berak kontuan hartuta. Beraz, komeni da errepiden egoeraren berri izatea joan etorria egin aintzinetik. Iruñeko udalak aurreikusten du 2025aren hasierako esleituko dela Sanduzelai eraldatzeko jarduketa planaren idazketa, bertzea bertze auzoko erdiguneko biribilgunari irtenbidea emateko. Plan horretara iristeko prozesua hainbat fasetan garatuko da urten. Idei lehiaketa bat, 3 eta 5 proposamen artean hautatzea, herritarrek ekarpenak egiteko denbora eta behin betiko proposamena aukeratzea.
Proposamen horrek parte hartzeko prozesuaren eta epaimaiaren iradokizunak bildu beharko ditu. Prozesu horren kostua 130.000 € inguruko izango dela kalkulatzen da, aurkezten diren proposamenen kalitatea bermatzeko. Joseba Ziron, Iruñako alkatea, Jose Abaurrea San Juan Gobernuko Estrategikoko Hirigintzako Etxe Bizitza eta Agenda 2030-eko zinegotzio ordezkariak eta Itziber Kampion, herritarren partaidetzako eta euskerako zinegotzi bereziak Sandu Zelaia auzoa eraldatzeko proiektuen lehiaketaren kronograma eta faseak aurkeztu dituzte. Bertan auzoa eta ingurua egituratzen duen biribilgunea zentraleko jarduketa bilduko dira. Auzoren hobekuntza funtzionala lortu nahi da, ibilgailuen trafikoa murriztuz eta oinezkoentzako, ibilgailuentzako eta bizikletentzako irisgarritasuna eta mugikortasuna hobetuz. Eta biribilgunearen puntu zehatz hortan jarduteko auzotarren eskaerari irtenbide bat bilatuz. Aurkezten diren proiektuak hartuko duten jarduketa eremuak Sandu Zelai etorbideak mugatutako eremua hartzen du. Zibibos, Sandu Zelai eta Ildefonso Labaien kalen eta Sandu Zelai ikastolaren eta Udal Futbol Zelaiaren arteko tartea. Eta Nafarroa etorbidea Ofitaseko biribilgunetik Biurdana eta La Oliva monasterioarekin bat egiten duen biribilguneraino. Inguru horretan hainbat jarduera egin dira azken urteotan. Hala nola, Juaristi doktorearen kaleko korridorei jasangarria edo Sandu Zelai biribilgunean jarritako semaforoak. Saharaztan baztan bidasoako Saharar herriaren aldeko elkartasun taldeak antolatuta ortziralean martxoren batan arratsaldeko 7 elkartaratze eginen dute. Saharar herritarrekin elkartasuna Sahara Sahararen lelopean. Ondotik 7:30 arizkuneneako sabaian solasaldi eginen dute eta Saharaztan elkarteko materiala erosteko aukera izanen da. Kamiseta, boligrafoak erosketa bolsak. Bi itzorduetara hurbiltzeko deia egin nahi izan die Saharaztanek baztan bidasako herritarrei.